Egun ondenei, labur, ze gaurko protagonistak Oskorri eta Sagardoa ditugu. Herriko sagardogileek esan dute aurtengo Sagardoa oso ona dela, aurtengoa ere bai. Eta aurtengo klimatologiak egin dula, udaberriko giroak usta oparoa izatea, sagarrak bere propietare guztiak puri-purian zitula, eta horrek sagardo oso ona izatea ekarri dula. Beraz, herriko sagardotegitan sagardua prest. Eta bestalde, Hernanin degun txotx mailan, sagardogileak beraiek, ostalariak, koska auzo elkartekoak eta udalak, bestelako zerbitzu eta antolaketak ere prest ditugu. Garbiketa bereziak, komun bereziak, eta txotx garai honetan Hernanira hurbilduko zaizkigun bisitari guztik ondo hartatzeko zerbitzu guztiak. Horrekin batera, kanpaina bat ere hemen dezuen leloarekin antolatu dugu, Hernanin gozatu eta arduraz jokatu, eta hori da pixka bat eskatu nahi diguna bisitari guztioi. Hernanira etortzea, gozatzea, sagardotegitan disfrutatzea, baina arduraz jokatzea. Eta herrian zehar ikusiko dituzue hainbat txartel, koska elkartea eta dendariekin berriak elkartearekin batea antolatutakoak, jarrera horiek zeintzuk dian eta nola jokatu behar deun adierazten dutenak. Beraz, hor ere azpimarratu nahi dugu, kanpaina berezi bat egin nahi dugu jarrera sexista eta jarrera matxistak usatu nahi ditugulako. Ez bakarrik txotx garaian, urte osoan zehar, baina bereziki badakigulako txotx garaian ere eraso sexistak eta eraso matxistak gertatzen diala ere bai. Orduan, arreta berezia eta deialdi berezia egin nahi dugu gai honen inguruan. Beraz, dena prest dago, bai bisitarientzat eta noski hernaniarrontzat ere bai. Seguri ere, sagardoa gustatzen zaigu, jatea eta edatea gustatzen zaigu, eta hortarako garaia da. Disfrutatu. Natxo, ez dut uste aurkezpen askorik berdanik, beraz, aurrera. Ez, aurkezpenak aurretik egin dizkiutenak ederrak eta horren gauza politak entzunik, guk ez dugu ezer gehiago gehituko, ez da? Soilik, benetan, esatia, kontentu asko eta harro asko gaudela festa honetan gonbidaturik eta hitz egiten asmatuko ez dugunez, oberena izango da igual kopla bat guztiekin zuekin ere kantatzia, hori erresago egiten dugu hitz egitea baino, eta kantako dugu, Herri osarbai gorriko, bakio naiz Hernaniko, topadagigun eta bakea, bizi gaitezen betiko, topadagigun eta bakea, bizi gaitezen betiko.